Hasi da Arturo kampion euskaltegiaren 50. urteurrena. Ospatu, gozatu eta ondik pasatu euskara. 50 urte, 11 historia eta etorriko direna. Gora Arturo kampion euskaltegia! Nori norta nori baino pasatzea ogi gogoan iltzaturik angertatu zen hori. Berrogeita mar urte amaik izto. Berrogeita mar urte ospatzeko, bueno, berrogeita mar urte egin izana ja ospatzeko modukoa da. Berrogeita mar urte hemen irautea, oztopoak oztopo, traba, zeltasunak, goera ekonomiko petralak, eta aurrera segitzeko gogoz, ikasleak ere ilusioz beteta, ikasle asko izan dugu, eta ospatzeko, ba, duela 50 urte Iruñan euskarak zuen egoera, ez dela gaur egungoa, zorionez, asko dugu hobetzeko, baina bueno, kalean bada euskara entzuten da. Gaur egun urtean 150 ikasle inguru izaten ditugu ikasturtero. Baina, bueno, hemengo irakasleek eta esan izan digute garai batean hemen 1000 ikasle izan zituztela urtean, eta denok ezagutzen dugu Arturo kampionen euskara ikasi duen personaren bat. Orduan, bueno, Iruña herrian erreferente izan den euskaltegi bat, eta zenbat jende ikasi duen hemen, ez dakit, ez dugu jakiterik. Arturo kampion sortu zenetik, beno, euskaltegi bat da, eta herri ekimeneko euskaltegi guztiak bezala, alde batetik euskara irakastea du helburu, baina bestetik eragile kultural, eragile sozial bat da, eta horrexigatik Iruñeko euskalgintzan beti egon dua sartua. Eta azpimarratu nahiko nuke, ze guretzat oso garrantzitsua da, gure ikasleak eta gure jarduera hemendik kanpo ateratzea. Beti saiatzen gara afariak egiten, hemendi txango bat egiten, kale jira bat egiten, gauzak antolatzen, erakusketa, kontzertutara joan. Ikaren leloa da ikas eta ari, orduan gure helburua da ikas dezaten, baina erabil dezaten. Eta ikasle batek behin esan zidan, gogoan dut, Iker, Arturo euskaltegian pasatzen ditut niretzako eguneko 2 ordurik onenak. Eta ez dut uste Nafar gobernuak edo administrazioak egiten duenik merezi duguna aitortza hasteko, hemen 50 urte daramagu nafartarrak euskalduntzen, hemen Iruñan bizien jendea euskalduntzen, eta uste dut oso gauzain garrantzitsua dela, uste dut doako gauza bat izan beharko lukeela. Aurrera pauso txikiak eman ditu administrazioak, keinutxoak esango nuke beti, baina esango nuke asko handiagoak izan direla jarritako trabak eta oztopoak beti aurrera pausoak, baino administrazioari oraindik bide luzea falta zaio egiteko euskararen gaian. Munduko hizkuntza gutxitu guztiak daude desagertzeko arriskuan, hori argi dago. Orduan, bueno, euskarak gaur egun ez nuke esango arrisku hori duenik, baina euskara ikasi eta erabili egin behar dela. Erabili egin behar dugula, kalean euskara hitz egin behar dugula. Ez da aski euskara jakitea. Orduan, euskara ikasi eta erabiltzea. Hori da mezua. Pasatzea ongi, gogoan izkaturik angertazuzen hori.